Getxoko udal egoitza Bizkaian lehena da elkarbizitza unitate txikien ereduarekin lan egiten. Hau egoitza osoan eskaintzen delarik. Pertsonengan oinarritutako arreta eredu honek eraldaketa handia suposatu du. Egoitza adaptatu delako erabiltzaileei, etxe bizitzaren tankera eta kutsua emonez. Hau zergatik egiten da? Alde batetik beraien autonomia bultzatu nahi delako eta beste alde batetik beraien kapazitateak edo gaitasunak landu nahi direlako. Beti ere beraien erabiltzaileen historia errespetatuz eta baita duintasuna ere. Guzti hau posible izan da 2017tik udal egoitzako langileek egin duten edo izan duten inplikazioa eta lanarengatik. Eta gaur diputazioak, foru aldundiak egiten digun aitorpenak eraldaketa hau azpimarratu nahi du.